symbol of the United States of America. 5 in the top 10 all-time engineering wonders of the modern world. Only the second one like it on planet Earth was built on the 24th of May, 1889. This bridge took 14 years and over 100 lives to complete. This is the world-famous Brooklyn Bridge. Compliments of Johann Augustus Roebling and German immigrant engineer. His first engineering suspension bridge in the system. I have to go back and remind you. Come on. Get out of everybody's way. To the back. Have a seat. Have a seat. Take them. Thank you. Somebody tell me who's gonna show me the way. Get out of everybody's way. Somebody please tell me which is not the wrong one. Yeah. Please tell me, will you ever come and knock my door again? Woo, yeah. I wanna spend no more time on my own, no more time on my own, yeah. Ni Leazpiarra naiz, Gipuzkokoa. 35 urte dauzket. Normalen ez dut esaten, zatikan zenbakikin oso txarra naiz. Nueva Yorken 11 urtera matzat. Etorri nintzen, Madridetikan onutzatorri nintzen zuzenean. Madrilen antzerki lana ikenon, etorri nintzen pixka bat ikustea ze nolako mugimendua zeon antzerkian hemen. Beste aldetikan lanen bar dekezu, zatik antzerkitikan hemen bakarrikan ez dekezu hemengo alkilerrak ordaindu eta hemengo bizimodua ordaindu. Orduan lanen ibai ibili naiz. Eta lan horrekin dago orain, hain naiz paella eta tapas eko restaurante grupo bat eramaten, Director of Operations o COO naiz, eta, bueno, gustatzen zait. See, I ain't got no more money in my pocketbook, and I wish I knew, oh yes I do, what to do with you and what to do without you. How could it be? Ni naiz jaiotzez Itziarkoa, baino urte gehienak Deban bizi izan ditut, eta New Yorken damazkit 5 urte, urrian 5 urte. Etorri nintzen lagun bat bisitatzea 3 hilabetetarako, eta gero hiria asko gustatu zitzaiden eta hemen gelditzea erabaki nuen. Nire eguneroko bizi hemen New Yorken goizian jaiki lanea juten naiz, jatetxe baten egiten den lana ere. Jatetxetik atera, erakusketa badagoela, erakusketa batera joan. Bueno, arrazoietako bat hemen bizi naizela da, hemen ez dakizu zer gertatuko den egunero. Ez dago aspertzeko denborarik, beti dago zerbait egiteko. Lurrola izela ditzen naiz, 25 urte ditut eta Donostikoa naiz, eta New Yorkera urtarriaren 25ean iritsi nintzen, beraz duela hilabetetxo batzu. Ni New Yorkera Info7ko kazetari gisa etorri naiz, baina aldi berean lan hori nire ikusentzuneko proiektuekin konpaginatzen dut. Adibidez, orain dela astebete San Francisco egon nintzen, pare bat azteko kurtso bat ematen lagun batekin, artxiboko irudiei buruzko kurtso bat, eta, bueno, bideo txikiak egiten ari naiz baita, pixka bat hori, nire proiektuak eta lana konpaginatzen uzten didan lana izan da kazetari bezala etortzea.
entzuten duzun bezala, oso gutxi hitz egiten dut hemen, ez dauzkialako, laguna badauzkegu, baina ez daukegu denbora lagunek elkartzeko. Orduan, oso gutxi hitz egiten dut, etxea eta deitzen detenen, gurasokin erderaz hitz egiten dut, baiek ez daki euskeraz. Eta hemen dauzkia lagunak, ni bezala dabiltza lanekin gora eta bera, eta ja batzu familiekin, oseak oso gutxi. Bueno, gehien euskera mantentzia eta hitz egitea gehien laguntza egitena da, euskera irakastia da. Euskera irakasten dut, 6 ikasle dauzket, eta horrek laguntzen hau klaseak prestatu, liburuak irakurri, apunteak, horra gero, gurasoekin, familiakin astero hitz egitea, telefonoz, Euskal Etxeko bazkide askoekin ere harremana badauket eta haiekin euskeraz hitz egiteko aukera ere badauket, baina eguneroko bizia, zan behar dut, ingelesez egiten dutela, ez? Egia esan lagun euskaldunen bat daukat, Imanol adibidez, eta orduan berarekin euskeraz hitz egiten dut. Isabel izeneko neska bat dabil NYUn doktorautza egiten baita, orduan berarekin topatzen nahi zenean, beti daukazu horrelako gogoa bezala, ez? Euskaldunen bat aurkitu eta berehala hasten zea euskeraz. Bestela jarraitzen dut etxekoekin harreman asko eukitzen, orain Skype dela eta amarekin astero hitz egiten dut, eta orduan hori da hitz egiten juteko bestera bat. Eta gero nire mutilari irakasten ari naiz, pixkanaka. Erosketa batzuk egitean nijo, gaur gaueako, entxalada bat edo zer egiteko. Hau Manhattan erdi-erdian gare, Union Square deitzen da. Hemen nire eskubita jardina handi bat dago eta bankukin eta udaran eta eguraldi hau hasten danen, kriston jende pila bat elkartzen da han. Hemengo parkea Union Square, ez dakit benetan horregatik etorri izan nik izena, baina hemen union guztiak, sindikato guztiak elkartzen die greba egin behar dutenen. Hemen protestak egiten, Wall Street, Occupy Wall Streeteko mugimendua itxi zutenen Zikoti Parken mugitu zien onutzaka, eta oraindik badaukie sede bat. Urten zehar, igual dio, seguraldi itxin don, baina hemen Occupy Wall Street dauke sede txikitxo bat, eta jendea elkartzen da, hitz egiteko, ez da hasierako mugimendu hori, baina ondio badago jendea, noizpenka etortzen dana, eta kartelekin. Beti esan izan dut, nik tabernari bezala lan itxin honen, galdetzen ziatenean guan nintzen, euskalduna nintzela esaten non. Eta jende askok ezautzen dute, non Euskal Herria dagoen, ze daun Euskal Herria,
Ze gertatzen da Euskal Herrian, baina asko beste porzentatxe txikitxo bat ez du ezagutzen. Eta inoiz ez zait ajola esplikatzea edo esatea, bueno, hau da Euskal Herria, eta nik esatea Euskal Herrikoa naizela, eta ez Espainiarra, honegatikan eta honegatikan. Eta jendea Nueva Yorken da fascinatuta. Asko txunditzen da zenbat jendek Euskal Herriari buruz asko dakien, ez? Bai. Beste batzuk esate dizue, hori Barcelona ondoan dago, ez? Eta, bueno, ez, egile esan ez, nahiko urruti dago, baina nik uste dut, orain arte bintzat ezagutu duten jende guztitatik, gehienek badakite, bai. Beti dago interes bat hor. Claro, nire kasuan Lur deitzen naizenez oso erresa da horri buruz hitz egitea, ia egunero gertatzen zaitez, norbaitek galdetu nola deitzen zea eta Lur. Eta ia zuzenen esaten dut, LUR, it's earth in Basque. Ze bestela ez du inork ulertzen, ez? Orduan, zuzenan hori esaten detenen hasten dira galderak. Basque, baina zer, nun dago hori edo zer da edo nola, ez? Orduan ni saiatzen naiz pixka bat kontatzen. Nondik natorren, zein den gure herrialdearen historia, eta zein den gure hizkuntza eta kulturari buruzko pare bat gauzatxo. Askotan saiatzen naizena baita izaten da, pixka bat euskaraz entzun dezaten beraiek, zerbait esaten dut edo zein gauza. Ia, ez duten ez ezer ulertzen, azkenean bizpahiru esan ditzakezu eta listo, baina oso berezia iruditzen zait, beraiek entzun dezaten zein den euskararen doinua. Argizakiak argitzen dizu, gaia zohar direnia, ene maitia ikusi nizu, dantzan plazaren erdian, izar batek bezala argitzen zizu, beste ororen artia. Euskal kultura nik uste praktikatzen jarraitzen dutela, azken finean nik, pixka bat nire benetako profesioa bideoak egitea baita. Orduan, nire proiektu pertsonaletan beti dago euskal kulturarekin zerikusia daukan zerbait. Euskal Etxeko ekintzetan parte hartzen saiatzen naiz, aberrigunea joan, edo ekitaldiak daudenean parte hartu, Euskal jatetxeta ere joan, ez dakit janaria, jatetxe berri bat zabaldu duela, eta horra, edo Txikifest, Txikifest da mengo Txakolian inguruan egiten den festa bat, urtero. Badaude olako ekintzak eta horietan aldeten einean parte hartzen saiatzen naiz. Janari oso nahi jende, eta euskal platerrak oso nahi egin ditut, nire etxean edo lagun batzun etxean afarik eta lamalama bozkeo, euskaldun zeo zeren amaten dut. Bakalau pilpil eta pintxok gustatzen pila bat, hemen, txakoli asko edaten dut. Oin gare Long Island Cityn, eta leku hau dau Queensen hasieran. Queens da Nueva Yorkeko borough edo auzoetako bat, 5 auzo daure. Eta, leku hau hasi da gazte jendetaz biltzen, zeatikan Manhattaneko preziok oso garestia dare, eta leku hau utxikan zeon, kristoneko bizta dauzke, eta bihurtzen nahi da un sitio guai. Manhattan dau
hemendikan itsasontzi bat hartuta, 10 minututa. Long Island City zan portu bat. Eta ikusten dituzuen edifikazio hauek zien itsasontzitan jartzeko kontainerrak. Orduan, itsasontzia sartzen zen hornutza eta ipurdia sartzen zon hemengo etxe hauetan eta jartzen zuten ja kontainerra merkantzioa eta hola iteko, itsasontziak beste leku eta gauzak eramateko. Gehien gustatzen zaizkian lekuak, New Yorken izango zen Long Island City, paseatzea hortikan. Zona hau, Union Squareko zona hau, Dumbo, oso politxe da, eta Greenwich Village. Washington Square, East Village, Alphabet City eta gero Brooklyn. Eta oraingoaz Porturutz nire lekurik eta, bueno, ez favoritoena, baino bai gehien gustatzen zaitenetako bat. Ez dakit zer daugen hiri honek asko erakartze bana bai, Zateuen olako iman bat bezala dagoela hemen Manhattan edo, bueno, New York hiriko azpikaldian edo ez zaituna uzten. Orduan aldeitan bakoitzian beti zerbait dago erakartze izuna. Egia da, askotan pentsatu izan dut, egiatean edo ez eta baiet uste. Zerbait zeukan hiri honek pentsatu nuela, saiatu behar naiz. Noizbait onera etortzen eta urtetxo batzuk gutxienez bizitzen. Zuk norbaitekin hitz egin dezakezu eta ikusten bazaituzte gogoa daukazula, indarra daukazula, lagunduko dizute eta proiektuak aurrera joango dira. Orduan da asko aktibatzen zaituen hiri bat eta hori da niretzako daukan gauzarik ikaragarriena. Aldi berean, zati ez txarra, baina zati gogorrena ere hori da. Ze energia horrek energia ematen dizu, baina aldi berean trukean eskatzen dizu energia hori bera, ez? Eta orduan da gelditu ezintzean hiri bat. Gustatzen ez zaidan beste gauza bat diru kontua da. Azkenean, diru pila bat mugitzen duen hiria baita, mugimendu horrek nahiko itotzen zaitu egia esan. Eta gero, egia da, orain dela gutxi atera zen egunkarian adibidez, New Yorken bizi den 50%, pobreziaren einaren behetik bizi dela, ez? Kapitalismoaren presentzia oso fuertea da. Eta hori da gustatzen ez zaidan beste gauza bat. Oh, I know. I see you again, my baby, dancing to the night. And I see the rain come down from mountain high. And I see the rain come down from mountain high. Ez dut sinisten, baina behira etorri naizela antolosira eta batean maile atera da atetik, bueno, ez nekien ez da nola ditzen zen. Oye, me han dicho que estáis hablando, ez euskalduna gea. Ah! Hemen zabiltza noiztik lanean ba? Otsaietik. Bale. Otsaietik, Vale, bai. vale. Nabil intern bezala. Ostras, Eta egongo ze naiz ondo. uztailer arte, bai. Ze ondo. Bai, Jo. jope, super gustora, privilegio bat niretzako, Bai, ezta? Bai. Ze ondo. Vale. Qué emoción. Orduan, zuen izena? Ni Lur deitzen Lur. naiz. Lur. Vale, Bai. Lur. Eta? Odri. Ostras, jope. Oso cinematografikoa ere. Ze primeran. A ver, eh? Vale, eskerrik asko. Ze ona, benetan. Nola liteke, osea.
Alebaneskak. Eskerrik asko, agur. Ze ona. Euskal Herriarekin oso harreman polita daukat eta beti botatzen dut faltan. Kontua da orain dagoen krisi ekonomikoa dela eta ez dutela nire burua gai ikusten ara itzultzeko. Nahiago nuen hemen saiatu. Egia esan 6 urte daramatzat nik Bartzelonan bizitzen ara jo nintzen ikastera, egin nuen masterra, hori bukatu eta berehala etorri nintzen onera, justu iaz bukatu nuelako dana eta iruditu zitzaidalako momentu on bat zala. Bai nire adinagatik, bai momentu hontan han bizitzen ari den momentu ekonomikoagatik. Euskal Herria buelta gustako litzedak, baino dagoen egoera ekonomikoarekin ez naiz ausartzen, bauzket lagun pare bat, atzerrin ibilita izan dienak, urtek eta urtek, oso kurrikulum onarekin eta arazok dituzte Euskal Herrian bueltatzean eta berriro lan babiatzea. Orduan, oingoz lan ona dauket eta pena ematen dit gustako litzaidake Euskal Herria bueltatzea, baino uste ez dela erabaki egokiena orain, eta Euskal Herrin ezer egin gabe nahiago hemen egon. Baina beti da berezi, beti da barruan daramazun zerbait nungoazean, edo gutxienez niri hori gertatzen zaite Euskal Herriarekin. Nik uste azkenean direla barruan daramatzezun paisaiak, barruan daramazun usaia, soinuak, ez dakit dena. Azkenean Euskal Herrikoa bazean ikuste barruan daramazun zerbait dela.